Asteartea eta Amairu, asteartea eta Osakidetza. Eskerrak Irati filma egunotan, baten eta bestean, azten alako indarra ezta. Durangoko kaleak ziren horiek, eta Durangoko azokan Irati filma hori bai, baina gehiagorik esan da, ezta? Aiera de Urreta, Durangotik aurrera. Kultur estanda izan da Durangoko azoka Durangon, kulturaren plazari berriro ere bizia emateko giroa egon da. Izan ere aurreikuspenak beteta eta pozik amaitutzat eman dute 57. Durangoko azoka. 2 urteren ostean azokak aurrez aurreko eta murrizketarik gabeko formatua berreskuratu du. Hala, Gerediaga elkarteak adierazi duenez ospatzeko urtea izan da aurtengoa. Oro har, pandemia aurreko salmenta volumena berreskuratu du azokak gainera, eta 5 egunak oso jendetsuak izan direnez, denda digitalaren erosketak nabarmen jaitsi dira aurreko edizioarekin alderatuta. Gaurtik aurrera halaber, azokak herriz-herri jarraituko du Zu non handa ekimenari esker, eta Euskal Herriko 122 saltokitan azokako literatur nobedadeak eskuratzeko aukera egongo da. Aurte lehenengo aldiz gainera, sortzaileek liburu aurkezpenak egingo dituzte 55 dendatan. Eta hurrengo data, 58. Durangoko azoka abenduaren 6-tik 11-ra ospatuko da Durangon. Direla diote xoriek esan zer kanta egin dizuten zein gertu gauden sentitzen alden Amaiurren hori diote baikorrin ere mugalari hoiek mendikate honek lotuta zure zaurian irea da ta kantu hau biona Jendetza izan baita egunotan, jendetza horren artean baina izan da kazetari ospetsurik eta arrastoa utzi duenik, Jenny López goazen azokako alfombra gorrira. 57. Durangoko azokan gaude, 2 urte eta gero... 57. Durangoko azokan gaude. Arratsaldeon! Amaika telebista gerturatu nahi izan da, hemen dagoen jendearen iritzia plazaratzeko. Zertaz gozatzen duzu gehien azokako egun hauetan? Bueno, lehenengo aldia datortzen naizena, baina asko gustatu zait ikusietela giro guztietako jendea dagoela,
familia, gazteak eta, euskal giro polit bat dela iruditzen zait. Nik uste euskal kultura dana batea ikustea, ostia. Bada zeuze. Hor ikustia zer da on zeatea duen bakoitzak, eta ikustia baita ezautzeztezunare, ikusi eta betu postu bat dago, eta ikustezu zeatea duen, eta bintzat kuskusatzia. Hora zer da on da. Bueno, eta ezagunak baita ikustea, azkenen ia erdik ezagutzegea, ez? Euskal kulturan danok ezagutzegea, orduan lagun bat ikustea hor postun, eta bearen gana hurbiltzea, eta pixkat, bazilatzea pixkat, ez? Hoi baita, kabe xarma, ez? Esan, hainbet jente gaztopeti ez dozuna ikusten urtien zier, eta azkenien oso topaleku interesgarri zeda. Ez bakarrik Hori ni gaitzik esaten dugu, oindela pilo bat ez toztela ikusten. Hori da, aspaldi ikusi barik, eta behitzu, hori da goizi, bai? Azkenien Durango topetan dozu, urtien zier ikusten ez dozu zen beste pila bat pertsona, eta, bueno. Niri zeu ikusti, bai, aspaldiko partez, gure Jenny. Arratsaldeon! Ez dut ez ezagutzen, ez que telebizti ikusten dabe asko. Ez da... Ez, amaika telebista ikustatik. Kolpe ikustatik. Ikustezu, zelan dagin nik ez dut ezer esan. Gaur zertara etorri zarete Durangora? Hola, apurtxo bat ikusten zer dauen liburuk eta asko gustatzen da asko irakurti. Eta parrandan. Bai. Parrandan. Eta zer irakurtzen dozue? Misterizu eta lan. Adibidez? Mas pillo? Zertaz gozatzen dozue geizen azokan zauzienien? Nik uste aurretik, sartu aurretik eta ateatze geanen tragotaz. Uste hori diala. Baina, azoka barrune, bintzat etorri, eta pasatxo bat ematia beti egarra da, ikustia zer da on, zer ez da on, zer da on baita, baina... Hemen barrun gaudela, bat jartzen ez, hemen barrun kaina batekin geho dana guztiko dugu, eta hori ez da gauza. Kaina bat eta Marianito bat baita, Marianito bat. Marianito, ez faltetie, Marianito. Zer erosizue gaur Durango kasokan? Neure kasuen adibidez vinilo batzuk. Erakutzi? A ber, ia. Hartu dute zetakena, zarra. Hartu dut bebai jaiotxe basatia, zutagarrena. Gero zugadina hause dala. Zugazenan da zuria. Barkatu, berena bedala? Ez, ni. Berena dela, ez, itxaron. A ber, mesedez promo apurtzu bet. A ber, hartu isu eta... Nire ez da. Daudanik erosiotena, bermioko talde batena arrezi, bai, ez... Ezagutzen dozuz? Bai, eneko eta honek, bai. Eta, zo zer esan nahi itzazu eneko hori? Ez egiz. Ez deko zer esateko. Zeo zer falteatzu erosteko edo? Beste viniloren bat igual, ja presupuesto tipago ez, eta orduen apurtzu eta ikusiko gu, amaieran igual. Eta zer da azoka honeri falteakona? Antxok izen barri egotie. Gaur egon gara ontxe kontzertu pare bat ikusten hautzenean eta ez dago barrarik. Aio. Esan dozu musika apurtzu bat falteakola, bai antzuten gabiz musiki egon badau eta gero plateruenan kontzertu edeko zuz, ez? Kontzertuak daude? Bai, kontzertuek dauz. Nahi badozun gure sare sozialetara alzara sartu eta kolpez-kolpe dela, eta kolpez-kolpe noreukiko zu hautzenean dauen programazio osoa. Gero biratukot. Baina benetan behitzuko zu edo? Bai. Hau da, beti izaten den gauza bat, gero ez da hitzen. Ez, biratuko deten, ezin dezu ikusi biratzen deten edo ez. Bueno, iratziko ez dazu mesutzu bat edo. Emongotzut nire telefona, Hori beraz, Durangotik Jenny López lankidearen kontakizuna, konexioa, haizue, gehiagorik ere izango da, Euskal Agendak ez duelako mugarik, asteburuan Iruña, Hiriburuzarra itzordu nagusiaren lekuko, larun batean atortxurrok eta igandean berriz, bertsolari txapelketa nagusia, larun batean zer izango da baina?
Kazetakapedia, Euskaldunak frogan jartzeko tartea. Zeri buruz dakite Euskaldunek? Euskaldunontzat kultura garrantzitsua alda? Guzti hau jakiteko? Ikertzeragoa. Orain honetan Durangoko azokara hurbildu gara. Zorioneko gu horrelako azoka bat izateagatik. Zergatik gaude hemen? Kazetakapedia egiteko. Eta kazetakapedia orain honetan zergatik hemen? 11 eskuzabal etorri zaigu. 6 sarrera soskeratuko ditu atortzurrokerako. Abenduaren 17an izango den atortzurrokerako. Hemen dagoen jendea, Durangoko azokan dagoen jendeak, jakingo alditu kazetakapediako galdera guztiak? Hementzeko gu lehenengo lehiakide eta ikusiko dugu, ia galdera batzuk badakizen. Ia, zelan deitzen da Katiburen diska berria? Sukarra? Hola, distopikala. Asa, ondo! Nigaz nahi dugu geratu honek tipoak, Katiburen diska berria nola du izena? Justo Gatibu txarto, Ideiarik ez? Buf. Salto. Begit. Zer? diskopikala. Oso ondo, txalo bat, honentzat. distopikoa. Distopika? Oso ondo, badakie. Zelandeko izen buruen ere Aibarzabalen liburu bertzek. Justo, erosi berri egot, trampa itxen ator, dopeta. Bar Gloria. Hau da, ez? Horreko gu nerea Aibarzabal. No sé, Bar Gloria. Bai, Bar Gloria! Bitu ikusi nula erosteko, Baina izenburua da Baina bakizu nor da nerea Aibarzabal? Noski. Nor da? Idazlia. Oso ondo, liburu bat indo urtuen idazlia da. Ez deko izenbururik. Norena da? Tan. Adorek hemenak uraia? Azokan ikusi bihar izan dozue? Ez dakigu. Balak, edo. Zea maiz, neskak, zea maiz. Zea maiz. Bai! Zeta gazazten da? Zetak. Zeta gazazten da. Zeta zazten da. Zea maiz. Oso ondo! Eske, benetan, listak dira da. Marinela maite dutaita. Azken galderi, bera dalako eta sarrerak lortuko deuzelako. Lehen, 40 minutu rock zelan eukiban izena? Kalera rock, jeda de badeko go. Oso ondo! Nokira bazi dota. Sarrera bikoitza, berantzako. Ostras. Zenbat taldek joko dabe atortzurroken? 6. Abenduak 17 da? 17? Oso ondo! Jo, eske, ze ondo, eitzen da den honek neskak, Beitzu, lehenengo biderra da azokara datozena, eta gainera, eske danak asmatu da, bezasik ez zuentzako dire sarrerak! Ez da bezin ezten baina egizeta. Imeie, berori. Ikusi duzue, kazetakapediarekin hainbat eta hainbat izan direla, tortxurrokerako sarrera hori eskuratzeko izan dutenak aukera hori. Aize, baina ertzainaken hitzordu garrantzitsua, badator, baina azken agur hori Araban izango da. Gasteizen jaio eta hiltzen lekuko izango den hiriburua Gasteizkoa. Bide horretan, bazenekiten 11ak eskuratu dituela argazki dotore batzuk, garai batekoak eta ertzainaken jaiotze eta ibilbide horri, nola baiteko lekutzeko eta aitortza egiten dira, segidan, ikusgai dituzuenak.
gauza ez da Baina goazen gai serioi heltzera, Osakidetzaz ez du tarterik hartuko gaur, baina zehar lerro bilakatu zaigun noski baiet, bazenekiten azken egunotan hainbat gertakari garrantzitsu gertatu direla, sare sozialak beti dira gauzak garrantzitsuen lekuko goazen Donostialdera, Gipuzkoako hiriburura hasteko eta behin. Festa giroan beraz, Donostiako Alde Zaharrean joaldunak, nafarrak beti ere ikusten duzue turistei ikuskizuna emateko asmotan eta begira zer nolako liada asteburu honetan ikusi ahal izan duguna, baina argi Nafarroako parlamentuan atzean ez baitira geldatu. Leía Abdel, en árabe la Declaración Universal de los Derechos Humanos cuando irrumpía en el hemiciclo encapuchado lo que parecía un agente del CNI. Lo que ha pasado a nuestro compañero Abdel es lo que sucede cada día en las calles de Iruña, donde las personas migradas no tienen los mismos derechos ni la presunción de inocencia que las autóctonas. Esperemos que la actuación nos haga reflexionar sobre este asunto. Eta gero esango duzue, politika aspergarria dela, ba ez! Eta Gasteizko legebiltzarrean pentsa badaudela abiadura handiko trena, Osakidetzako krisia, baina aizue elkartasunaren izenean bat egin dute guztiek, bat egin dute erridikulua egiteko. Izan ere ikusten duzu irudietan eskuin muturreko izena aipatuko ez dugun alderdiak izan ezik gainerako guztiek bat egin dutela elkartasun maratoiarekin eta ikusi emaitza, ez ikasi. Baina elkartasuna da, eta esklerosi anitzkoitza, gaixoaldi zori gaiztokoa dena, eta preso egonda, are gehiago. Halaxe, gaitzonekin eta preso daudenen egoera azalerazteko, senideak hauek bai, hauek benetan musti dira. Euritan dantza, kalire. Euritan dantza, kalire. Eta bestelako gaiak abiadura handiko trena badakizue, Gipuzkoa, Nafarroa, Araba,
zertan geratuko ote da, Aralar zeharkatuko ote du abiadura handiko trenak, garbi dagoena da, izugarrizko dirutza eskatu duen eta eskatuko duen azpiegitura dela, eta gaur-gaurkoz inork gutxi daki benetan zenolako etekina edo erabilera aterako zaion guzti honi, baldin eta bukatzen baldin bada, eta lotuneak baldin baditu, ze akaso inora joateko abiadura biziko trena ere bilaka daiteke hau. Inora ezakigu, baina erromatarren galtzada ere ekarri dute gogora, Nafarrek. Salatu nahi dugu nola gaur egun hainbat motatako krisiak bizitzen ari ditugu momentu honetan, bai ekologikoa, soziala, ekonomikoa eta bar, nola azpiegitura mota honek jarraitzen duen jasotzen diru mordoa, ez? Une honetan zehazki, Nafarroan 71 milioi euro, estatuak Nafarrora bideratzen duen aurrekontuen 160 eta EAEn 151, 385 milioi euro, ez? Eta salatu nahi dugu ez dela euro bakar bat bera ere bideratu behar azpiegitura honetara, hainbat txosten ekonomikok eta fiskalizatzailek erakusten dutelako azpiegitura honen errentagarritasun sozialik eza eta sortzen dituen bestelako hainbat kalte. Eta nola diru guzti hau uste dugun bideratu behar direla behar duten beste hainbat sektoretara. Direla osasungintzako hainbat alor, hezkuntzako beste hainbat alor, gizarte zerbitzuetara, hainbat motatako pentsioetara, beste hainbat sektore preskarizatutara, kulturgintza, euskalgintza, sormena, zaintza arloa eta beste hainbat. Nafarroan bada giro, Udurangoko azokan bakarrik ez datozen hilabeteetan segituko du bere ibilbide berezian Asisko Urmenetak, bazenekiten sariare jaso duela, aitortza komiki historikoagatik Amaiur Libere Estate. Amaiurtik mintzatzen da, zilarrezko trompeta, bai eta ere ikaratzen, etxaiaren ahmada, etxaiaren ahmada. Amaiurtik mintzatzen da, zilarrezko ezkila, bai eta ere ikaratzen, etxaiaren ahmada, etxaiaren ahmada. Eta galdea egiteko Amaiurko gaztelania resistentziak liburu bat, enuen dudarik egin bat ere, nik enola gauza ekidistante baten nahi. Behin guk euskaldunok eginen gure historia idatzi, eta nioan eiz, Ataulforen diskursora. Hoxe, mandi batzuk eta delinkuente batzuk inbaditu gintuzten, eta duinki dependitu denean gurean eta erodien zetatzen. Aurten 8 ministerio espainol elkartu direla, dola 2 urte ja. Elkan hori gorazarra egiteko, hor, sosa, denon sakelatik ateratzen dena, eta izan dira operak eta filmak, eta normal den bezala herri normaldu batek, baitu bere ministerio, bere sosa eta bere gauza. Guk momentuz ez gara hortan eta atera dugu liburu bat zuri beltzea. Horri batzuk koloretan. Gartxo egunean ikusteko aukera izango duzu gainera, baina ezue azken minutuotan hasieran aipatutako ari helduko dugu, atarian esan dizuegu, bertsolari txapelketa nagusia igandean, Iruñean, Nafarroa edo Navarra arenan izango dela eta milaka lagun batuko direla egun handi horretan. Finalistak, finalean partaide izango diren bertsolarien izenen zerrendaren berri eman du gainera bertsozaleen elkarteak.
bukatzeko egunotan, negu giro garai otan, honezkero, mendi gailu urrain bat zurituta ikusteko aukera izan dugu, baten batzuk mendialdera ere joango zeineten, bazen egiten mendiaren nazioarteko eguna izan dugula egunotan, aitzaki aurrekin, Euskal Herriko mendien irudi ikusgarri batzuk berreskuratu ditugu, eta doinuokin gainera, agur esango izugu, badakizu baina, egunero izango gaituzuela, egunero gaituzuela, kolpez kolpe antenatik albistegi zerbitzu azido honetan, egunero eta nahieran gainera, beraz 11 ez ezik, YouTube kanalean, zuzenean eta nahieran bagaituzue, eta sare sozial guztietan Jenny Lopez lankidea hor aritzen da eta J. Fuego. Besterik ez, eskerrik asko hor bestalen izategatik beste bain ere, gerarte.